presoen egoera eta bizi baldintza zein den jakindaiaia, inork ez du kolokan jartzen hauek presoek COVID-ari dagokionez arrisku handia duen kolektiboa denik. Horregatik Euskal Autonomia Erkidegoko Eldueso edota Leoneko espetxetan egin den bezalase, Iruñeko espetxean diren presoei eta Estatu Espainolean barrena diren gainontzeko presoei ere ahalden bezain laster txertoa jartzea eskatzen dugu. Bestetik ulergaitza eta zentzugabekeria da esate baterako presoek zega partekatu behar izatea permisotatik edota beste espetxetatik bueltan diren presoekin, hauek berrogeialdia egitera behartu edo denean. Alakoak gertez daitezen eta berrogeialdiekin amaitu alizateko presuei PCR probak egitea neurri egokia eta nahikoa izan daitekelakoan gaude. Beraz, duela hilabete batzuk, eten zizkiguten komunikazio intimoa, familiarrak zein bizikidetzakoak berreskuratzeko eskaera egiteaz gain, eta arrisku guztiak, saihestu asmoz, zer askatzen dugu, lehen bailen preso guztiei txertoa jartzea eta berrogeialdiekin amaitzeko PCR probak egitea.